Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, Samain, All Hallows Eve, gau beltza, edo harimen gaua. Ospatu alduzue baten bat? Euskal Herriko txoko askotan gau beltza ospatu genuen, astelenean. Izan ere, aspaldiko erritual hori berreskuratzeko aleginetan ari dira elkarte asko. Kalabazak ustu, kandelak piztu, aurpegia maindirez estali, 20. mendearen erdiraldera arte Euskal Herrian erritual hori egiten zen, naiz eta azken urteetan ahaztua genuen. Halloween, bueno, pues hori egiten zen gure herrian, mutilak, gabian, kalabazak usten zituzten, itezizkioten begilak eta sudurren zuluak eta kandela bat sartzen zioten piztuta, eta rosa jotik jenzean, kale estu batean jartzen zizkioten aiek. Eta esaten da joalien, oso hain Halloween. Hori, ikusi denik gure herrian, udazkenian, azaroan. Hori zitesan, beldurtzeko... Pues, eta bakizu, mutil zarrobek ez dakizela, Andre guztik. Eta mutila, bueno, bildurtu eski jau. Ojo, entzun alduzu, Ez dakit noiztik datorren gau beltzaren kontua, baina mutilek neskak izutzaren hori argi dago munduaren sorreratik datorrela. Hori bai, beldurgarria. Hala ere, astelen gauean baino aurpegi beldurgarriagoak ikusi ditut nik gaur goizean, Zein zaila den jaiegun baten ostean lanera itzultzera. Ezagutu munduan, bada zertxo baita hartu nahi dut kontuan, ez daki nola esplikatu kantuan, neskatxa bat dut hemen nere onduan. Gure bizitza, huerga eta parranda, gero egun ez egiten dugu ezan da. Gizon batzuen jarrera batetik, goiz-goizetik lanera joan beharra bestetik, gau beltza argitu zen, baina beldurtzeko arrazoiak itzaizkigu falta. Egingo dugu zerrenda bat? Beldurgarria da migrazio politika. Poliziak urteak daramatza Irun eta Hendaia arteko muga zorrozten. Eta azken 2 urteotan gutxienez 9 pertsona hil dira berriro itxi den muga horren ondorioz. Horregatik, Bart 200 pertsonako 2 talde Irundik eta Hendaiatik abiatu dira eta oinezkoentzako zubira joan dira, metalezko esia moztera. Mugak apurtu, zubiak eraiki lelopean. Etikaz, musikaz eta politikaz aritzen dira ardilarruz jantzirik. Handikerietan txikien hitzak maiz ez du izaten garrantzirik. Aspalditik, euria ari du zer gira ari gu. Ongi dakigu Euskal Herriaz mintzo zaizkigu zazpitatik irua antzirik. Ei, zergatik bi alde, denei egin aldikute galde. Zer da iparralde, 3 lurralde daude orotara 7 6. Non ditu mugak idatzi, marrak ebatzi, galde egin gabe. Estereotipoz ez jantzi, etzazu antzi, hemen frantzin ez zaude. Ardure zarago airera doaz balak, argiak baino gehiago. Beldurgarria da, zer garestia den dena. Oku, kontsumitzaileen eta erabiltzaileen erakundearen arabera, ehortzketa batek 3.945 euroko kostea du. Bilbon eta 4.982 eurokoa da kostea Iruñan. Hiltzea, bizitzaino garestioa. Horregatik dio Okuk aurretiazko borondateen dokumentua betetza gomendagarria dela, heriotzaren ostean zer nahi dugun idatzita uzteko. Hil ostean nahi dut, bete beharrean askoz hobeto, hil aurretik nahi dut esaldia osatuko bagenu. Eta horixe proposatu digu heriotzari bizitza emanez jaialdiak. Larun batean, 3. edizioa abiatu zen Euskal Herriko hainbat herritan, eta aste honetan zehar izango du jarraipena. Utzi bere horretan, ezkeak eatzeko etorri. Utzi bere horretan, inork baldaki zeri esaten zaion. Pandemiaren osteko edizio honetan ekimen presentzialak berreskuratu dituzte, Donostian esaterako. Hil aurretik nahi dut
izeneko horma inauguratu zuten egiako epaitegiaren ondoan gure desio intimoak elkar banatzeko. Tolosan, Orion, Gasteizten edo Urduñan ere egongo da horma hori. Horrez gain, Death Cafe solasaldiak antolatu dituzte Hondarribian, Gordexolan, Iruran edo Elgoibarren besteak beste. Heriotzari buruz normaltasunez hitz egiteak duen garrantzia aldarrikatzea izango da proiektuaren helburu nagusia. Izan ere, oraindik heriotza sekulako tabua da, eta hori bai dela beldurgarria. Nagin dalgen eukan Nabukatu da Azpeitit mezu Munduko beste txoko batzutan guk baino harreman hobea dute heriotzarekin. Mexikon, esaterako. Gaur azaroak 2, Dia de los Muertos ospatuko dute Mexikon. Heriotzaren egunak jatorri paganoa du. Maia, beretxa, toteiek Espainiarrak iritsi baino askoz lehenago ospatzen zuten. Historiak adierazten zuen egun horietan hildakoen arimak etxera itzultzen zirela senideak bisitatzera. Horrela, etxeetan aldareak eraikitzen dituzte eta horietan elikagaiak uzten zaizkie hildakoei. Hala nola, azukre burezurrak edo hildako ogia, kandelak eta bizirik zeudenean, hildakoei gustatzen zaizkienak. Hoy me tengo que ir, mi amor. Recuérdame. No llores, por favor. Te llevo en mi corazón y cerca me tendrás. A solas yo te cantaré soñando en regresar. Baina gauzarik beldurgarriena aipatzea ahaztu zaigu, beroa. Azken 5 urtetako urririk beroena izan dugu Euskal Herrian. 4,5 gradu beroagoa hain zuzen ere. Larunbateko bertsolari txapelketako final aurrekoan Asier Azpirozek ezin hobe azaldu zuen giro bero hau. Kaixo berso zalea, etzera utxala, izerdiak norberak, txikatu ditzala, udazkenean udako, giroz gabiltzala, gasaren prezioan, jarri da itzala, udazkenean udako, giroz gabiltzala, ego haizeak denok txoratu gaitzala. Batxoratu gaitzala ego haizeak, gu erotzeko prest, etorri gara gaur lanera. Eta musikak zoratuko gaitu doinuetatik aratago tartean, doinuetatik eroago ibiliko gara, hain zuzen ere Tomas Bouilloz elkarrizketatu dut gaurkoan. Eta estimark ez dator, elkarrizketa akustikoari aurre egitera. Ni azteko prest, gau beltzatzean utzita. Aztu beldurrak. Aztu egin beharrekoak eta zatozte gurekin. Azaruak biditu gaur eta astelena da, ongi etorri guztioi. Eta asteazkena da, baina goiurik trampagin gidoian. Asteazkena da, baina astelen usaina du bai. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Goiuri nahi da nahi gabe. Nahi gabe. Seguro. Antza! Zuekin jaun Andreok erretiro giroetatik gurera oso presente etorri den tipoa. Naiz eta etxera joateko intentzioare egin duen. Momenturen batean ez dakitzar duen, baina zuekin Gartxo Tunzain Letona, Arratxaldeon. Arratxaldeon, familia. Aspaldiko esango du. Bai, falta mota zaituztet, Baita guk zu ere. Ez dia egun asko izan, baina falta motatzeko baina, bai. Egunero lez eta utxe egine gabe gurekin goiuri ez izan. Arratxaldeon. Arratxaldeon. Eta izketan ari zoizuen hau, Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 461 garrena du, arratsaldeak 4:04 minutu, azaroak 2, gu 3, zurekin 4. Urrengo 2 ordutan,
nahi baduze bintzatzuekin gozatzeko. Ongietorri, bigarren kafean, esan da bezala, naiz irratien. I'm with. No days off. I'm on a different wave right now, though, man. 22. Yeah, they all tryna find out where my crib at. Man, are so fugazi, they fufule, I ain't with that. It's just vibes, nigga, relax. Man, I said they married to the game or where the carriage and the ring at. Must have missed the service. Man, you choose flames, man, you should turn it. I could turn your set into a furnace. And I could turn them vex, I see them burning. Judging like they Judy, ask the jury for the verdict. I'm certain, I bet they wish they didn't doubt in it. They could cry me a river, then drown in it. Jiggy with the flow, side bounce with... Gaurko maite duten tarte abiatu beharko dugu, eta maite duten tarte abiatzeko maite dut gozez dabilen gizona, gartxot. Nik gaur oso argi daukat. Nik maite ditut, jende askok ez bezala, zenbaki anonimo edo ez ezagunak dian zenbakien dei horiek, hau da mobilean jasotzen dezunean hola zenbaki luze bat duen dei bat. Eta maite dut zirrar hori, atzean zerote dagoen, multa bat, lan eskaintza bat, edo lanetik kaleratu zaituztenaren abisu bat. Ogasunaren inspekzio bat, giltzak portalean utzi dituzunan bizilagunan deia. Ez dakit, baino zirrara berezi bat sortzen dit, eta benetan maite dut ezagutze ez deten dei bat jasotzea. Espalin bada espama noski, baino gaur egun mobilak abisatzen dizu espama zer den normalean. Bai, jartzen dizu? Bai, izaten da... identifikau como spam edo olako zerbait egiten du automatikoki. Bai, agertzen da. Oh. Bai, hola izatea. Horrelako dei batek proposa diezazuke brinkolarako bidai zoragarri bat aldiriko tren batean. Eta, bueno, tren baten atziri beste bat pasa daiteke, baina dei horrek horrelako tren bat proposatzen badu, tira. Bai, zirrara puntuei gustatzen zain. Normalean oso notizia nahi geoten, beste, baino ez dakit horre goten da 3 segunduko zoriontasune maksimo bat, ez? Ondo da, Goiuri, eta zure maite dut azin da? Inezaket kaldera bat maite duta bota horretik. Hore, hobi, merke balin badia. Zergatik ari garanak zentzuten? Nahi nolako asera batean Romari buruzko kantu bat. Asiniz bila, topatu dut From Rome with Love. Eta esan dut, bueno, honek Roma giro handirik ez dauka musikalki, baina hoxe jarri dut. Vale. Kantzelauta dagoenak? Ez. Hori izan ere kezka nagusia. Ez, zen, agian, takit, norbaitek bere diskoa oparitu dizula, edo gaurko egunez jaio zela. From Rome with Love, gaurko egunez, Roman negon eta gaur lagumatik argazkiak dialir, eta hori izango da nire maitu dut, horretik jarri dut. Oso Osea, ados, super ondo irutu zait. Vale. Onartu garrizut, beldurra banula, batean esaten mazanean, eske tipo adozke lausalak eta tratutxarrengatik, hildo ez dakin hor, edo lako mierdan bat, izan litekeela. Zoritxarrez, ja. Ez dut uste. Ba, ez da izango. Vale. Baina bai beldur hori banun, Vale, ez lasai. Ba, bestia bukatu da, beraz, Goiuri zure maite duterako beste kantu bat badaukat. Oso goxoa. Nire maite dut ez dakit goxoa den, Ez, Bueno, Edik ondon dago. Zein da zure maite duta? Egun hauetan Twitterren ikusi ditut, eztabaida asko gau beltzaren, eta arimaren gauaren, eta arimaren egunaren, eta horren inguruan, ez? Nola izena du herri hontan daukagun dena muturreraino eztabaidatzeko gaitasun hori? Izen bat jarri behar diogu. Twitter,
Baina bada euskalduntasunarekin ere lotuta, nik uste. Bueno, pentsatuko dugu beste baterako. Intentzio edolako zerbait. Intentzio, Gartxo atzeri dut zaik, intentzio, ondo? Bai, 7,5 batu. Igual hobeto txiotxolo. Txiotxolo? Baina txiokin? Txiotxolo, hoi ba. Baina ez tezu ia esaten ez? Txiotxolo? Txiotxolo. Nik txiotxolo. Txiotxolo. Bueno, ya está. Aurrera egingo dugu. Bai. Vale. Ordan ikusi ditu dela eztabaida asko Gau Beltzaren inguruan eta Halloweenen inguruan eta badakizu gertatzen dela jende asko. Zer? Barkatu. Seguro zait beste bat. Venga. Izan daitekela txistea gustatzen zaizunean, Twitterren txistea gustatzen zaizunean, txiokala bat egitea. Oso txarra. Baina horrekin falta ziteak 2,5 igual, ez, Gartxot? 2,5. Penko objektibo bat izan da. Barkatu goiuri, Txilandia munduan ari zinen bai. Bai, eztabaidak, Halloween, Gau Beltza, ospatu beharko genuken, ala ez, Euskal Herrian lehen ospatzen zen, orduan zergatik ez. Horren inguruko eztabaidak interesgarri asko irakurri ditut. Eta bueno, badago joera bat, azken urteetan Gau Beltzaren erritual hori berreskuratzekoa, eta ni oso ados horrekin, ni festa guztiak ospatzearen alde nagoelako. Bueno, guztiak ez, baina festa gustatzen zaizkit. Eta irakurri nuen ez, eztabaida batean, tradizioak ez, eta usadioak eta birformulatu daitezkeela. Eta izan Gau Beltza gurea delako, edo izan estatu batuetatik jaso dugulako ohitura hau eta umek ospatu nahi dutelako, birformulatu daitekeela. Eta, asteburu honetan ikusi dut hemen, Euskal Herrian edo behintzat nire inguruan, ospatu dela Gau Beltza eta birformulatu dela Gau Beltza. Eta egin dela komunitateak eraiki direla, mozorroen egin dela pixka bat kritika sexistatik, ez? Osea, feminismotik birplanteatu direla mozorro batzuk, hizkuntza aldetik ere gauza politiak proposatu direla, beraz, oso pozik nago, ze asko kejatzen dira Halloween oso estatu batuarra delako, eta hemen zertarako mozorrotu, baina iruditu zait oso ondo egin dela erritu hau gure ganatzeko prozesu hau. Nire maite duta simplea da, baina polita lagomate gogorazi dit 8 urte direla Erroman bere etxean bisitan nintzela, euskera munduan dokumentala grabatzen bukatzen nebilen artean, 2014 urtean, eta euren etxean ikasle etxe batean geratu nintzen egun batzutan, eta haiek azterketa giroan murgildu ziren bapatean, eta afaria prestatu nien ikasten zebiltzan, paia bat prestatuko nik hemen, honintzen supermerkaturan, Erroman, lortu nitu nola langostinotxo batzuk, eta piper gorri berde, eta, produktu pixkat, eta argazkiri bidali gaur, eta oso polilla da, ze, paiaren gatik, ez? Baina elkar bizitza hartatik, nun arman nola berezirik ezkenun, beste lagun baten lagun zeharkako horrela ginen, oso harreman nona egokidu gurtetan, eta, eta etxeontako kolaboratzaile izan zen, da lenguan izan genuen analizegi gurekin, eta gaur gogorazi dit, bera eta miren lazkaotarra antzirela, eta poza egin dit, paella batek sortzen duen adiskietasuna. Maitasuna eta zaintza, ez? Ez dakit Roma noiz baita alderantziz irakurriko zenun. Wow. Amor. Wow. Arratsaleko 4:23 minutu, abiatuko dugu gaurko saioa, berandu izan baino lehen. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Gartxotun zain letona izan da Tomas Buiozekin. Toñuetatik garatagon. Egunon, eguerdion, atxaldeon berriz ere, entzule guztioi. Ongi etorri Doinuetatik Haratagoren 3. podcast honetara. Gaur Tomas Buioz eibartarra daukagu. Laguna, egia esan duela ez hainbeste, okerrez banago
ez dakit duela urte bete hola ezagutu ginen, ez? Asko Tomas, hilabete batzuk. Baina egia esan podcast honetarako jendea bilatzen ari nintzanean, Alex nire lagunari esanio, Tomasekin igual ingo ez, zen goatzen naiz, da lehenko aldiz ezagutu ginean, hor liburuen inguruan aritu ginen, elkarri irakurketa batzuk gomendatzen, okerrez doa nago, eta orduan pentsatu nun, seguro tiponek ere musikarekiko, edo musika konsumitzeko joera eukiko dula, eta pertsona interesgarria izango dela. Beraz, Tomas, ongi etorri, nire etxeko sofa honetara. Eskerrik asko. Hementxe beti bezala, aurreko biak bezala itxasoari begira egiten ari geha, podcast hau, igual akaso entzulak entzungo du, ez dakit hor fonduan bezala itxasoan hotxa, baino kiston leku politxan nahi geha, eta holaxe zautuko dugu. Tomas bere lau kantu kutxunak ekarri dizkigu, aipatu dite laugarren abintzat kostatu zaiola. Bai. Baina, beti bezala gehiagitz egiten nahi naiz hasieran, eta aurkeztu iguzu zure burua. Tomas, zertan dabile Eibartar bat Donostin? Ni, torri nintzen hona karrera hasi nebanian, nik psikologia ikasi neban, eta hona torri nintzen bizitzera, eta gero lanak inta, hemen gerau nintzen, eta egia esan, Eibartarra izatiak ez jata jungo, inoiz, baina playakin bizitzia oso ondo dago, eta bizikalidadia beste Eta hemen, behintzat, bizial naiz, eta lan badakat bizitzeko nahikua, así que hemen nago. Ez da gutxi. Gainera, oaintxe etorri zai burua baino, holako berroma bat imarrun kapitaletik kapitale bezala. Eibarre zaltzan garai batian hola hiri askoze importantego bat izan. Ez dut esan nahi bain ez da importantia, baina konfunditzen nahi naiz igual Tolosakin, no? Tolosa izan zen Gipuzkoako kapitala. Bai, ez, baina Eibarre bai hola... Eibar ointxe bertan ez da dekapakaia. Baina ez altzan baina isla holako historien bat. Bai, hori da, ez meki, ostras, hemen ezagutzen da historia hori, Nahi sonatzei, gainera entzuleak ez daki igual, eta ez du jakin nahi, baina hemen gure balkoitik isla ikustea, zeke esan dezakegu Eibarren zati bat ikustea da, nire balkoitik behintzat. Esaten zen, ez dakit ze gerratan Eibarren armak itxen zian, armagina gara. Orduan ez dakitzen bat arma, ez dakit oso ondo zeren truk, Irlan eskriturak eman ziala, eta hori ez dago inun, baina, guk oroitzeko joera hau, hona gatozen bakoitzian. Ze truke kuriosoak ematen zian, garai batzutan, ez? Bintzak gaurkoan ez arma ez uarte, baina gaur musika pixkate entzutea etorri geha, eta ezagutu nahi ditu bainik, eta bai entzuleak zure kantu kutxunak. Orduan, asko luzatu gabe, lehengo zure kantu kutxuna edo ekarri nahi zenigun taldea eta bestia zein da? Dober. Dober, Let Me Out. Nik ez dut talde honen zera ibilbidea asko ezagutu, baina eske abesti hau oso garrantzitsua niretzako, nik erosi ez tenian lehenengo MP3-a. Zala, pendrive urdin bat. Directamente pendrive bat zan, eta segan 512 megabyte. Ez ezartzen zian 26 abesti hola bat. Baina miseria pura. Hor sartu zan lehenengo abesteriaterikua izan zan Let Me Out, Dober, eta nola ez nintzun abesti askorik deskargatzen ez neki xan zelan zijoan ondo, lortu neban abesti hau deskargatzea, eta honintzen abesti hori entzuten en bukle urtiak. Momentua justo ez dakit, baina badakit irratian edo entzungune bala, eta esanean, temazo. Noia deskargatzera nire MP3-a Ares. Eta hoxe, hola izan zen, ez dakit da, hori, entzuteten bakoitzian momentu horretan, ni nire etxetikan bueltak emoten aurikular txano batzukin, eta ni bakarrik pasiotikan ibiltzen edo oian etzun da, holan, tik, repeat, eta nire MP3-a behiratzen dago, ke invento. Ke inventazo. Zan da bai, ez? Nik adibidez abesti hau gehiago identifikatzen dut, hola, kaskoa jarri eta ez dakit bai, igande goiz batian etxia garbitzen nahi gala, asko ere ez dugu garbitzen, baina etxia garbitzen nahi gala hola pasillotik, pixkate festa girorare ez dakite lotzen detena asko, ez dakit hau tabernatan jarri eta burua galduko nuken, baina igual intimotasunean ez dakit bat Lady Gaga sentitzeko moduko abesti bat, ez? Oso hook edo estribillo itxaskorra dukana eta oso erritmikoa gainera. Bai, nik horreukiko nintxun 11 urte igual. Orduan,
pues, ez dakit, nire logelan, igual dantzatzen ne, puede ser, baina ez neban garbitzen nik etxia. Así que ez dut uste hori ingo. Bueno, igual hogian entzandare dantzain daiteke, mentalki, ez da? Bai. Izan daiteke. Bueno, ani gomendatzen dizut, off record esan dizugan bezala, Doberren diskografiari entzunaldi potente bat ematea, zen maisuak dira nire ustez melodiak sortzen, gainera normalean hemen ingelesez kantatzeko joera daukaten talde guztien artean ere askotan nabaritzen da, ez dakit zein naiz ni inorren ingeles azentua baloratzeko, baina zeinek egiten duen hobeto ez dakit, baina sinisgarriagoa kaso bai, eta nik uste Dober dela talde bat esan egin behar dizutena Madrilekoak dirala, ez dakit, Massachusettsekoak izatia ere bazekaten, Gainera, ulertzen zai. Bai, hori da. Eta 11 urtekin, pues igual nera bezarua hasten nahi da ez dakize, eta let me out, pixka bat, hasi, en plan, apurtu gauzekin, ez dakit, zehose berria egin, ez? Bai. Biba Dober, osea, gora Dober. Entzuningo deu, let me out abesti puskau, dantzagarria, aber jendia etxia garbitzen azten. Bueno, hortxe entzun dugu Dober Madrilgo taldearen Let Me Out hita, eta hementxe ginen Tomas eta biok interneten Doberren bideoi begira, eta ikusten egon gara, 1989ko Radio 3eko aktuazio bat ere ikusi dugu, da benetan beraien ibilbidea duela uste nuena, baina askoz lehenago aski zanen, nik 89an ere 12 urte nituen, eta nizu baino zarxiagoa naiz, aseke... Ja, urte. Jode, de los 90 ahí. Oso, ondo, gustatuko zitzaizuelakoan, zuei ere gomendioa lehengoan esan nuen bezala Doberri aukera bat emateko, eta Tomasek off record esan dian bezala, gaina oso interesgarria da beraien ingelesaren erabilera zen ulertzen zaie, ez? Eta garai hortan ere gu gazteagoak ginean eta ingelesean lehen azterpenak egiten genituen horietan, seguruenik errexagoa zen Doberren hitzak errepikatzea beste edozein taldeenak baino. Behain ahoskera eta nahiko puntakoa dalako. Jarraitu ingo dugu, bigarren abesti kutxun bezala zein ekarri dugu zu, Tomas? Mercedes Sosaren Alfonsina y el mar. Vale. Hau da, nire hitza argentinakoa. Eta Mercedes Sosa argentinakoa. Honek kontatzen dago historia bat, argentinar poeta bat, neska bat, poetisa. Eta bere buruaz beste intzeban. Orduan, musiko batek eta beste musikari batek eta bi pertsona izan zian, egin zuten letra hau bere poesian zati batzuk hartuz eta beste gauza batzuk gehiago gehituz, eta melodia. Eta da hain goxua. Eta hain oso melankolikoa da, azken finean tipau botazan, uretara botazan, ez dakit zubi batetik anizio ban edo ez dakit nona. Eta kontatzen dauen historia da,
pues, beitu, igual, ez dakit, da como utzi juten, ez? Junda, berak hartu da erabakia bere buruaz beste itxeko, hemendikan alde itxeko, eta azkenean da zerbait oso sakona, oso polita eta letra da oso onirikua, ez? Oso amets bat ez da. Izan daiteke igual ere batzutan tabua dan norbere buruaz beste egitearen fenomeno hori igual errespetutik heltzea bezala ez, hau da naiz eta gogorra izan, tragikotasun hori kendu eta errespetuan oinarritu eta ez dakite, bai, uste ulertu dizu dela ez, let her go ez, let me out ez, baino utzi lasai erabakitzen eta lasai joaten ala deliberatu duen norbaiti ez. Bai, azkenean, kontatzen dau bukaera triste bat, baina pixka bat abestia entzuten ematen dio zentzu bat bastante triunfala. Ospakizun bat bezala igual, ez? Oso tristia, baina como que bera, lekuren batera dihua, lekuren batera bota da, leku saldatu dau, baina hor badau norbait bereari ongetorria emateko. Jo, ze polita, ez dut ezagutzen, eta irutzen zait horrelako sarrerarekin bai ni eta bai entzuleak intriga handia izango dula, aseke entzuningo dugu, Mercedes Sosaren Alfonsina y el mar abestia. Por la blanda arena que lame el mar, su pequeña huella no vuelve más. Un sendero solo de pena y silencio llegó hasta el agua profunda. Un sendero solo de penas mudas llegó hasta la espuma. Sabe Dios qué angustia te acompañó, qué dolores viejos cayó tu voz, para recostarte arrullada en el canto de las caracolas marinas. La canción que canta en el fondo oscuro del mar, la caracola. Te vas, Alfonsina, con tu soledad. ¿Qué poemas nuevos fuiste a buscar? Una voz antigua de viento y de sal te requiebra el alma y la está llevando, y te vas hacia allá como en sueños, dormida Alfonsina, vestida de mar. Hementxe gaude Lur Jota, Tomasetani, zentzu onenean. Alfonsina ere, Lur Jota. Lur Jota, Mercedes Sosaren Alfonsina y el mar, abestia entzun da bero. Zeresan handia daka hemen isiltasunean entzuten ari ginen bitartean nola gauden itxasoari begira, eta zeresana daukatzen entzungo zen duten bezala, itxasoa da abesti honetan zeresan handia daukan figura ez, Alfonsinak berak ala nahi zuen eta itxasoa jantzizun ez, dakit bizia erantzi baino itxasoa jantzi baino jo zenbat poesia, zenbat referentzia eta ze sakontasun ez. Tristea baino aipatu duzun eta lehen oso ondo azaldu duzun bezala, tristea baino polita eta hola, laitasun arraro bat eragiten duna ere bai, ez? Beste hasiera bezala hortik eta ez dakit kutxuna, moxua. Gainera, iruditu zait, sororidadeak ere ez, piar horrek aire
ez dakit abesti oso biluzia, ez dakit esaten den, baina iruditu zait hori. Azkenan ahotsa eta pianoa, batzutan melodia grabeago egiten zuen, gero jarri da hor momentutan agudoiekin klan-klan-klanez, eraman gaitu pixkat, ez genuen behar, hemen ondoan daukagolako, baina eraman gaitu Alfonsinaren itxaso horretara, ez? Egia esan, honek beste podcast baterako emango luke, baina ze ederran musika eta ze sentsazio anitzak sorrarazteko gaitasuna daukan. Hau da, izan daiteke Doberren lehen esan dugun bezala etxea garbitu eta dantzatzeko edo ez dakit mugimendu eta ritmori eskaintzen digun zelua, baina eraberan izan daiteke gauza benetan emotiboa, Ez dakitzea, baina nahi abesti hau laguntzen dira nire buruakin goxo egoten momentu bat. Ja. Eta... Igual, baino zesan nahi dezue goxo etzaudenean, hau da, zure burua epaitzen ari zanen eta goxotasun hori behar dezunean, edo... Bai, igual, pues, hori, ez dut egun txar bat euki, edo denporaldi txar bat, eta, bueno, batzutan honek deprimitu aldezta, oso, ez dut edo zein magutan erabiltzen, ez? Bai. Baina, entzute dutenian bai, laguntzen dit nire burua goxoago tratatzeko, ez dakit. Ikusten naiz ni abesti honekin konektatzen eta lehuntzen, eta nire buruari nolabait esaten diot, lehuntzeko nola hitz egiten dio da nik nire buruari baita, ez da. Jo, ez interesgarria. Eskerrik asko, Tomas, abesti hau gure gana ekartzatik, nik ez duen ezagutzen eta asko konektatu eta espero entzuleek ere euren burua goxatzeko edo euren buruari modu goxoago batean hitz egin nahi dutenean, izan garaion edo tristago batean, Mercedes Sosaren Alfonsina y el mar abesti hau gogoratuko dutela eta entzungo dutela. Aurrera jarraituko dugu, ondo iruditzen mazaizu, hirugarren kantu kutxuna konekin zer ikusia du edo aldaketa bat ekarri duzu. Ez erre? Osea, aldaketa ontxe punki. Ez da punk, baina rollo kinki aldaketa izango da brutala. Eta SFDK, ¿dónde está Wifli? Vale, SFDK ezagutzen dut, ez dakinarentzat, okerz banago, Espainia mailan horrela hip-hop old school edo erreferentetan ezagunenetarikoak ez, W-erekin batera, Zatu Totekin ere igual nik konektatzen dut, garai horrekin naiz eta igual pixka berandu haukoa izan, baina bai, nik pertsonalki SFDK pentsatu nahi, abesti ezagunenak ezagutzen dituela, baina ¿dónde está Wifli hau orain aipatu dezunean ez zaite burra? Ez da ezaguna. Gauzia, abesti hau aukeratu dut, nik eukin eman nire garai hori pixka bat hip-hoperoagoa ez dakit nola esan hori entzuten eban. Bai, dana bezala ez, galtzaola, zea zabalak eta eskeiterran, etzenekan musikaria txikitutako estetika hori. Estetika ez, baina barrutikan hori entzuten eban, ez da? Eta azkenian, ¿dónde está Wifli izan da abesti bat espresuki ez zait gustatu, en plan, bukle, baina bai egin dutena, guk gurasuekin autokarabanan ibiltzen ginen eta viajatzen genunean kilometro asko zian eta orduan juten ginen musika entzuten. Musika aukeratzen genuen nea nahiaketanik eta jartzen genuen ¿dónde está Wifli? Pixka bat ikusteko, gurasuen reakzioa zerakoa zan. Honen letra da, está fumando kifi. Bai. Askoz, ez dakit nola esaten, kaletarrago da bezala, ez? Bai, que nola esaten da, que te deja el culo como una sandía, plan. Bai, letra ez dakit fuertegoak edo nola esaten da, estatu batetan CD-aren portadan parental, explicit content edo pegatina hori jartzeko moduko. Eta ondo egon zan, ze gero nire gurasuei, itxaskorra bestia eta nire gurasuek ikasi zuten. Eta gustatu zitzaien, fanak bihurtu zian SFDKaren fanak. Fan bezen beste ez dakit, baina bestu itxasutena bestia. Eta grazioso izan zen. Nola abestu zezaketen, halako burrada batez, ez dakitzen bat urtekin izango zan, 13 urtekin, eta errepente gurasuek dausentzuten un tío que fuma kifi, ez dakitze, eta
matagatos, eta alako... Bai. Lehen impresioan ez dukela emango igual gurasoek memorizatu edo gozatuko luketen zerbait, baina bueno, hori seinale hona da. Nik ez dut ezagutzen abesti hau, eta gogoa sortu zait. Entzuteko, eta ez dakienak hori, SFDK orentxe ez nekan oso argi, baina internetek dio Sevillako talde badala, ez nekien. Eta gaur egun ere ez dakite bere garaian bezain beste arituko dira, baina dirudienez oraindik ere egurrean ari dan talde bada, eta hemen jartzen du 1983an hasi zutela euren ibilbidea, hasteke naiz oso ona matematiketa, baina hoi badia 30 urte, ez da? Ostras, ibilbide luzea, hemen jartzen du behira, 2008an medallare oro Ciudad de Sevilla jaso zutela, hau da, beraien hiriak ere ibilbide hori omendu zien, aseke, bueno, ez dakinarentzat SFDK izena handia daka eta ez jarraitze dute, Bai. Eta ondo gainera, Bai, osa oraindik ere osasuntxu emantentzen dira. Ez dakit oraindik ibiliko dian bere garaian bezala kifia eta beste sandiak intakatuakin, baina seguro baietz. Ba, entzuningo dugu, ondo irutzen mazkizu Tomas, SFDKaren Donde está Wifli, a ver zein dan Wifli, eta deskubritu. Hori da historia. Es una historia un tanto singular de un tipo llamado Wifli, al que le vendían alquitrán diciendo que era key-free. Tenía el plan perfecto y una bici California X2 que le duró hasta que pasó por el básquet. Los niños del colegio siempre hablaron de él como un chiquillo callado, oculto bajo una segunda piel. Los más mayores siempre le hincharon a tortas poniéndole el cuello a rosca siempre que jugaba mosca. Tranquilo, un hombre no se hace en un día, pero en solo un día pueden ponerte el culo como una sandía. Wifli era para su mamá la alegría. Wifli sabía que un día el mundo se la chuparía. La hermana de Wifli no andaba en buena compañía. Pregunta en el barrio qué polla no la conocía. Contempló las primeras peleas en casa. Wifli se evadía leyendo El Hombre Araña y la Masa. Pero Wifli tenía un Spectrum 128. Le encantaban los charcos y los barcos de corcho. Bajaba con los niños del bloque, iba al campillo y allí fue pillándole el gustillo al cigarrillo. Un nuevo amigo apareció en su vida. Juntos pillaron un gato y fueron sacando su instinto homicida. La historia la traigo cruda y no cocida, porque en la segunda parte habrá Wifli hasta en la comida. Wifli es como el aire, nadie lo ve. Wifli roba juegos de ordenador en el Corte Inglés. Wifli no tiene nada mejor que hacer que está todo el día tirado en la calle y subir al Kelly para dormir y comer. Wifli es como el viento, nadie lo ve. Wifli juega lo duro porque pasa del ajedrez. Wifli no tiene nada mejor que hacer que está todo el día. Hortxe entzun dugu SFDK hip hop rap taldearen Donde está Wifli abestia, ez dakite azkenian Wifli aurkitu zuten, hor, behaien auzo hortan. Iruditu zait, Tomas, ez zaiz iruditzen Wifli hitzaren atzean segurenik autobiografikoak zian gauza asko esaten ari ziala, ez? Hau da, Wifli izango dela, bitaldeki den, ez dakite, iraganeko zenbait bizipen bere baitan hartzen ditune pertsonaje edo pertsonaia, ez dakit, fikziozko pertsonaia bat, ez da? Bai, noski. Nik esango neban gehiago zatuna dala. Goratzen naiz berean entrevista baten esaten zean, he tenido que ser un cabrón para sobrevivir. Eta pixi bat, nik uste dut hori kontatzen da. Gero, igual jartzen da hardcore eta jentia pastillak saltzen, kesi jentia hiltzen, kesi a saber se da bien hiltzen. Ez dakit ja horraino hiltzen den bere autobiografia, edo ja dan pixka bat beste norbaitena izan daiteke, baina, bueno, hor dago, Aurrea jarraituko dugu, Tomas, eta ja pixkat agurtzeko zure laugarren eta azken kantu kutxuna entzungo dugu, ze ekarri diguzu? Ekarriot Katamaloren Minau. Vale. Abesti hau, Katamalo Gorka Urbizu berritxarrakek badaka Minau abestian bertsioa, baina hau entzune lehenengo aldia, oindala asko izan, eta momentu zail batian neuan, eta bakizu batzutan entzute dozula abesti batzuk eta esate dozu, neetako da baina. Tipo hau idatzean, hau idatzi dutenean, ni bezala zegoen. Abestiak. Lehen aipatu egun hori, ez? Musikak ze konexio sortzen ditun, ez? Nola sentitzen, identifikazio maila nola goratu daiteken, normalean gainera, esango nuke, errexago momentu zaurgarri batean gaudenan, eta igualez
pasatzen da ere bai, igual ez momentu epiko edo euforiko, pasatzen da ere bai, eta mila adibide emango ditugu, baina nik uste beti dala potenteagoa pixkat, zakit zehitzera bili, onomatopei bat erabiliko, gaudenean, pixkat, melankoliko. Gaudenean. Bai, hau da, ni ere oso katamalo zalea naiz, berritxarrak zalea ere bai, gogoan daukat, gainea, katamalo sortu zanean, ni unibertsitatean egola. Okerrez banago, uste Gotzon Barandiaran, dala ez? Gotzon Barandiaran da ez, bere garaian ere, katamaloren disko horretan hitz askoren sortzaile, okerrez banago, bai, hemen txebeiratuet interneten eta Gotzon Barandiaran, bai, Larrabetzuko, idazle eta kulturgilea, eta gogoan daukat, nola unibertsitatean egonean hor Sani Nazion, okerrez banago, katamaloren kontzertu bat ikusi nula, gainera hor, berritxarrakeko Gorka Urbizuz gain, Gotzon Barandianez gain, Nerea Urbizu ere, bazegoen, pianoa jotzen, biolinistaren bat ere bai, okerrez banago, talde moduan, edo talde formatuan kaleratu zuten disko hori, eta zuzeneko bat ere, okerrez banago, disko batean, eta gero ondo esan dezun bezala, berritxarrakek ere bere zuzenekoetan jodu. Rock estilo batean, rockeroago batean. Baina, guk gaur zea entzungo dugu, bertsio lasai hori. Esate osuna, nola dakan gaitasun hori guk abesti batzukin identifikatzeko eta gure barnean pixat gehiago bidaiatzeko eta gauza berriak aurkitzeko beste ikuspuntu batzutatik, azkenian mezuanetako da ez gara lain beruzia. Hor zauzenean pentsatzen zu, ez tiat ulertuko, ez dakiz zeola nago, ez dakiz, de repente, abesti bat dator, eta esate zu, ostras, nita zaida, edo ez dakiz, ez zarain berezia. Ja. Bai, azkenean. Eta berriz minau, berriz, berdina, zuri, edo beste bati, eta bai, min kutxuna, min maitea, baina batzutan isolatu zaitzakezuna, sentitxua dozu zeo zen, zu bakarri sentitze dozuna eta esate dozu, eta mundutik pixa bat atgeratzen zara, baina gero danok da kauz miseriak, ez da? Bai, hori totalmente ados, hori ari nintzen pentsatzen azkenean euki ditzazkegula izate norbera mundua da ez bere baitan, eta mila izateko modu daude, baina badaude sentimendu universal batzuk, badaude egongela universal batzuk buruan, eta pentsatu nahi gainera ondokoarengan identifikatzen ditugunean gure egongela horiek edo abesti batean ere laguntzen dutela, naiz eta igual momentuan tristea eta gogorra izan, laguntzen dute ere askotan tristetasun hori lantzen eta ez dakit nola esan, ez hain bakarrik sentitzen edo hain isolatuta esan dezun bezala norberaren baitan eta orduan, bai, ados, nik maite dut abesti hau eta gaurko programa agurtzeko oso egokia irutzen zait. Entzun baino lehen, haupazuek, entzuleak, bestaldean egotagatik, mila esker zuri ere Tomas, kiston ratu eharra pasai, podcasta ordu bete iraungo balu hemen ongo ginean, izketan, Alfonsita eta gure minekin, eta hoixe, eskerrik asko gonbita onartzeagatik, animo, bizitzan, gauza guztiarekin, eta jarraituko deu, musikaz gozatzen. Zuei ere eskerrak, hemen daukazue katamaloren minau, eta hurrengora arte. Aio! Agur! Badakit, baina zauri ez dut topatzen inundik. Benetan aldatorkit, pozarraietatik, ala ez oten abil, neu bere atzetik.
honezkero ikasia nago gerizpean itzalaria zalean eusteko bestian aldiz uzkurtu eta puztu saiespean bihotza somatzen dut eguzki eskean. 5 minutu pasatxo arratsaldeko 5 izateko hementxe bigarren gaztean naiz irratian jarri behar dugu Bilboko Alondegiko erakusketa batera begira. Egingo du geldialditxoa Laister azken orduaren berri izateko naiz irratiko estudio zentralekin eta dagoeneko estudioan dugu ikus dezakezu ego juren atzekaldean eta soinu probetan gabiltza zuzen ere Esti Markezekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Mila 1961 urtean, Beilik beste lagun zinemagile batzuekin batera emanaldi bat antolatu zuen, Kaliforniako etxe batean. Beste inon ongi etorriak ez ziren filmak erakusteko. Komunitate handi bat sortzen hasi ziren, eta San Francisco zinematkoek elkartea edota gaur egun ezaguna den Canyon Cinema elkartea sortu zituen. Etzen ekarpen makala izan Beilik egina, baina gorakadako urte batzuen ondoren bere lana etzen asko nabarmendu. Horregatik bere lana omentzekotan, Carmine Ortega, ekoizle eta komisarioak Somewhere from Here to Heaven izeneko erakusketa berritzaile bat sortu du. Bai, bueno, bera ezagutu nuen beste, ni Mexiko nengoela bizitzen, beste programazio bat lantzen ari nintzen momentu horretan, eta kasualidadez berarekin kontaktuan jarri nintzen, programatzaile eta komisario guztie bezala, momentu batean behar duzu zerbait eta artista hori kontaktatzen duzu. Eta, bueno, pues como yo siempre me enrollo mucho con esa generación, no sé por qué, hasi ginen, eskutitzak eta bidaltzen, ez? Kontaktuan jarraitu genuen, ez? Ikusi nuelako, zela gizon bat oso garrantzitsua izan zena jende askorentzat, eta bakarrik zegoela. Inork ez zion kasu handirik egin azkenengo, 20 urtetan, eta erreferente handia zen guztiontzat. Eta beraz, hasi nintzen, laguntzen edo, joan nintzen bere etxera, bere artxiboak ikusi nituen, joan nintzen Stanfordera unibertsitatera non bazeuden hor bere bildumak eta beste artxibo batzuk, eta orduan hasi nintzen ja ikertzen bere lana, ez? Eta baita Canyon Cinema artxiboa ere. Eta horretatik atera zen ziklo nahiko luze bat, eta mundutik zehar ibili zen oso instituzio handietan, eta oso proiektu polita izan zen, berak aurkeztu zuen New Yorkeko estreinaildia Lincoln Centerren, eta
Eta, bueno, izan zen ere modua, bera alde batetik laguntzeko, bere lana berriro ere berrikusteko, eta bueno, ikerketa hori pixka zabaltzeko. Etzen, eneukan inolaz ere pentsatuta hori egin behar nuenik, baina kontaktuan jarri ginen, eta horrela izan zen. Beraz, aukera hau eman zidatenean, pentsatu na, bueno, berrikusi nahi dut beste angulo batetik, ez? Eta ze izango litzateke belaunaldi ezberdinetako artistek berari egindako, bueno, ez dakit omenaldia, baina, bueno, bai pentsatzea bere lana eta proposamen berriak egitea, ez? Eta horrela sortu zen, bai. Zinematografiak erakusketa espazio batean dituen aukerak esploratzeaz gain, egun zinemarekiko dugun ideia birpentsatu araztea dute xede. Beste hitz batzuetan hausnarketa da ekoizpen berri honen funtsa. Horretarako erakusketa 2 ataletan banatu dute. Lehenik, Beliren garaira hurbiltzeko saiakera egingo da, bere lana hobeto ulertzekotan. Eta honen ondoren bigarren atalean, belaunaldi eta herrialde ezberdinetako artisten lanak uztartuko dira. Artista tailandez bat izango da, Erresuma Batuetako beste bat, brasildar bat, argentinar bat, eta hauek izango dira bigarren atal honetako protagonistak. Bai Beilik eta bai aipatu berri ditudan artista guztiek artea bizitzeko eta ulertzeko modu ezberdin bat dute. Guztiek duten pentsamendu apurtzaile honek eta Belirekiko miresmenak proiektu honetan elkartu ditu. Zinemarekiko ditugun ideiei ikuspegi berri bat eman nahian. Erakusketa pasaden urriaren 28an inauguratu zuten Bilboko Alondegian, gaur egun ofizialki Azkuna zentro gisa ezagun denan. Bertan ikusgai egongo da 2023ko otsailaren 26 arte. Asteartetik igandera 11 arratsaldeko 8 Baina apurtzaile den oro sarri ulertzeko zail edo konplexu suertatzen zaigunez, 20 minutuko ibilbideak ere antolatu dituzte, erakusketa hobeto testu inguratzeko. Beraz, ostegunero arratsaldeko 6etan euskeraz eta arratsaldeko 7etan gazteleraz bisita guiatuak egingo dituzte. Ibilbide hauek doakoak izango dira, baina aldez aurretik gutxienez 4 eta gehienez 20 pertsonako talde bat osatu eta izen eman behar da 944-014-014 telefono zenbakira deituta edo info@azkunazentroa.eus helbidera idatzita. Hortxe proposamena, 944-014-014 edota info@azkunazentroa.eus helbidera idatzita, erakusketa honen testu inguru hobeto ulertzeko aukera ere izango duzue. Bilboko Alondegian izango den lan berezia edota erakusketa berezia. Somewhere from Here to Heaven, esan dagoa, estrenatuta dagoeneko, ni hau sartu naiz ez Goretti Oreja Michelena bezala, zituela hor beste artisten izenak eta pixkate apitxapton guera sektagul tailandiarra, Ben Rivers Erresuma Batuarra, Ana Paz Brasildarra eta Eduardo Williams Argentinarra dira. Lehen aipatu dugun, bigarren atalean belaunaldi eta herrialde ezberdinetako artista horiek.
Ba, aurrera goaz, eskerrik asko, goreti Orejan Mitxelena. Zuei. Eta animo astelen zaporeko, asteazken honekin, Berdin. Noski artistak aipatu ditugula, hemen entzuten ari garen beste artista bere aipatu behar dugu, Aitor Etxebarriaren Nihilism Part 1 diskotik atera dugu Awakening to Archaic Values kantu hau, eta beste. Arratsaldeko 5:06 ditugu eta bagoaz segituan eta atzerapen pixkatekin Naiz Irratiaren estudio zentraletara azken orduaren bila. Egoi Belategi lankidean da eta Egoi arratsaldeon. Beti okerragoak. Barkatu Egoi, orain bai arratsaldeon. Orain bai, ez da arratsaldeon ekipo. Ba, 5:06 eta Donostiara goaz zuzenean, zehazki Gros auzora bertan gaurkoan espekulazio immobiliarioaren aurkako ekintza baten baitan, ertzaintzak herritarren aurka jo duelako. Informazio askorik ez dugu eskuartean esan dezakeguna da, desalojo saiakera bat izan dela, desalojoak gauzatu dutela hobeto esango dugu, bi herritarrek gaur goizean Azora Putre funtsaren etxebizitza bat okupatu dute eta horren ondotik heldu da esandakoa. Poliziaren etxe kaleratzea. Esango dugu baita ere, 21 herritar batu direla Groseko galtzada nagusian dagoen etxebizitza horren atarian, ertzaintzaren esku hartzea eteten laguntzeko, ertzaintza haien kontra jodu bortizke. Tentsio uneak bizi izan dira, esan dezakeguna, baieztatu dezakeguna arratsaldeko ordu honetan da, etxebizitza horretan sartutako bi lagunak bortizki atera dituela poliziak, diotenez atea ere kolpeka bera bota dute. Arratsalde honetarako Saretxek Groseko etxebizitza sindikatuak arratsaldeko 8:00 deitu du elkarretaratzea, esku hartze honen aurka eta baita Donostian haien iritziz nagusi den espekulazio immobiliarioaren aurka, esan bezala elkarretaratzea arratsaldeko 8:00 deitu dute, kasu honetan Donostiako Katalunia plazan Gros auzoan esan bezala. Gainerakoan, politikan esatekoa dugu Nafarroako gobernuaren eta EH Bilduren arteko akordioa 2023ko aurrekontuen inguruan gertu egon litekela foru gobernuko iturriek baieztatu dutenez. Negoziazioak diskretuki egitearen alde agertu da akordioa gauzatu arte. Elma Saiz, Nafarroako gobernuko ekonomia eta ogasun kontseilariak adierazi duenez, Laister 2023ko aurrekontuen eta horiekin batera doazen neurri fiskalen inguruko akordio orokor bat aurkeztu ahal izango dute. Saizek ez du EH Bildurekin izandako negoziazio
prezioen xehetasunik eman nahi izan, eta horren harira gobernuak diskrezioz negoziatzen duela eta akordio publiko eta gardenak lortzen dituela nabarmendu du. Está previsto, lo he dicho en más de una ocasión, el Gobierno negocia con discreción y llega a acuerdos públicos y transparentes. Yo también entiendo y comprendo y respeto profundamente su trabajo, pero yo estoy convencida de que también comprenden. Akordioa erdietsi bezen laster horren berri emango duela ziurtatu du kontseilariak. Horren aurretik dena den mezu baikorra utzi nahi izan du. Insisto en ese mensaje optimista que les vengo trasladando en que se conseguirá. Nafarroko gobernuak ostiral honetan bertan aurkeztuko du 2023ko aurrekontu proiektua eta parlamentuaren esku utziko du bertan eztabaidatu dezaten. Arratsaldeko 5 eta 9 minutu ditugu, trafiko zuzendaritzak dio ez dagoela aparteko goraberarik Euskal Errepide sarean. Momentuz hause dena beraz, arratsaldeko 6etan bueltan izango gara informazio gehiagorekin. Informazioaren ariaren 3. edizioan eta ordura arte badakizue 2. kafearen seinalarekin uzten zaituztegula. Gero arte. Naiz irratia. Eskerrik asko Egoi Belategi, arratsaldeko 5 eta 10 gure protagonistaren soinu proba eginda, eta gu gaurko elkarrizketa akustikoa abiatzeko moduan ere bagara. Zuriko untxi bat sartu zait diafragma, ez dakit ez ote dira. Pentsatu nahi dut bizi osoa daramala kantuan, baina 2020 arte nuen, edo nik behintzat ez nuen aukera izan Esti Marquezen kantuak entzuteko. Urte hartan azal berritzen diskoa kaleratu zuela aitarekin batera, elkarlanean sortu eta kantatutako 10 abesti. 2 urte beranduago, hitzekin jolasean diskoarekin ekin dio, bere bakarkako bideari, 10 abesti berrirekin. Aipatu behar da abesti gehienen hitzak Estik egin dituela, baina 3 abestitan Alaia Martin eta Jon Martin bertsolarien hitzak ere erabili ditu, eta Mikel Marquez aitaren, Einaute Lorrietaren eta Iker Lauroaren kolaborazioak ere izan ditu disko berri honetan. Ondo inguratuta bai, baina esan daiteke hau dela ofizialki orduan zure aurkezpen eta lehen bakarkako bidearen pausoa, ez, Esti? Arratsaldeon eta ongi etorri, biba esan barruen, 2. kafea, biba kafera, Biba Esti Marquez. Arratsaldeon Esti. Kaixo, arratsaldeon. Bai, esango nuke nire ibilbidea orain hasiko dela bakarkako ibilbidea. Nire aitarekin hasi nun 2020an hori da, azal berritzen diskoakin, horra hasi nintzen abestiak sortzen, kuarentenan. Eta bai, orain ja bideaiekin diot eta bakarrik. Horrek eskatuko du ere, ez dakit nola esan baino, adore puntez? Bai, nik uste gutxitan esateala, baina nire ustez kriston ausardia auki berda iteko. Orokorrean abeslari orok, ez? Asteko hortan. Lan pila bada, demora pila bada, diru pila bada, gauza pila badia. Orduan nik uste dut euki berdezula adorea. Bai, eta batez ere norberaren izen abizenak jartzen diren, asko ibiltzen gea, ez dakit, hitz berriak asmatzen, eta gure aleatoriedadea, ez dakit, kontzeptu edo beste proiektuen atzean gorde nahian, baina zu Esti Marquez, zure izen abizenekin aurkezten zera, da horrek ere ematen dio nire ustez ausardiaren beharra handiago bat ere, ez? Biluziago zaude igual, onerako eta txarrerako esango nuke. Bai, nik uste dut ez dela, bai, hori da, azkenean ez naiz beste izen batekin gordetzen edo nire benetako izena zein dan, ez? Baina bai, nik uste dut igual, baietz, nik hasieratik erabaki nun Esti Marquez nahi nula abizenarekin. Eta Esti Marquez, bueno, nire izena berez Estibalitz da, orduan, baina, bai, hasieratik erabaki nun ez dakit, zeba, egi esan gehiagi ez nun pentsatu, nola nire izena, nola ditzeate Esti, abizena Marquez, holaxe. Estibalitz ditzizu igual bronka otatzeko norbaitek, edo ez? Meikutan eta irakasleren batek, lehen, baina Estibalitz, eske inorrek ez ditzen, eta Estitxu amonak, eta igual nire amak, esateko,
baina ez neri esateko, nitaz beste norbaiti. Osea, herrian bai, txikitan estitxu nintzen, eta gero nik ez dakit, ze momentutan aldatu zan hori, derrepente denak esti. Ez dakit, zeba ez... Azintzinen, heldu intzinen. Bai, golpera, bai, institutuak nintzen, eta denak esti, kuadriako kestitan, baina zilen estitxu nintzen. Wendiren traizioa. Peter Pan izatea utzi zenion. Geroz eta alperragoak eta estimotzagoa, eta, karo. Bai, nik uste, ez dakit. Hor aipatu nahi nizune bai, egun batean behar balin badezu, bakizu hemen bigarren kafean izen kurioso eta brandin egile eharrak gala. Así que egunen batean behar balin badezu hola, grazia asko ite ez duen izenen bat, guri esan. Bale, esango izuet, ze ondo. Eta hor, esti, bakarkako bideari ekiten ari izan honetan, ikusi dugu, aipatu dute sarreran ebai, ondo inguratuta egon zapiskat. Jakin nahiko nuke inguruaren bultzada edo sentitu dezuela aipatzen genuen adorearen biltze horretan, ez? Inguruak nola lagundu zaitu, nola eragin dizu? Nik uste oso garrantzitsua dela, zu ziurreotea eta gero eukitza alboan jendea laguntza izuna. Ze azkenean, niretzat dena da berria, ze lehen neraitakin grabatu du, baina grabazioan gauz ezetan neraita arduratu zen gehiago, diskoan, kodigoak eskatzea, hori dena ez. Eta bai eukiet laguntza asko, batez ere Ikerrek lagundu dit asko, eta neraitak ere bai. Eta uste oso importantea dela, bai bultzada emate izuelako, eta bai azkenean entzalako bakarrik sentitzen, ez? Ze, azkenean nahiz da zurea izan proiektua, momentu batzutan estres momentu batzu azkazu, fiskat itotzezea, ez dakizulako kodigo bat nun eskatu behar dezun, da ez dakizu zeni esan, ez? Eta nik uste, orokorrean, bai, eman diatela bultzada, apoiatu diate, gaina, nik sortu abestienak nikin ditut, baina produzitzen Ikerrek lagundu dit, ze netzat hori bai da oso zaila. Gauzat oso zaila ite zaitena. Idaztea letrak, ite zait nahiko errex, eta sortzea bestiak nahiko errex. Baina produzitzea, pentsatzea, ez, bitu hemen mandolina sartuko dugu, hemen bateria, ez hau bateri gabe. Adibidez, bi begirada bestia banekin ez nula nahi ezerrekin, bakarri pianoa nahi nula, baina hori bakarrik nekan garbi beste dena, eta gaina Ikerraste zitzean, bai nik uste hemen ez dakize, eta nia Iker geldi, oza, ez dakit. Bi modutara egin daitezke gauzak, gero parte hartu duten guztiak aipatu edo agertzen doazen enean, eta hemen txegarazki ez nolari gara entzuten pianoan. Bai. Hau bada diskontako gonbidatu horietako bat. Bai, artista zarro bat. Bai, esan nion garaziri, pianoa nahi nun grabatu eta garazik oso ondo jotzeu, eta esan nun, galdetuko jotea grabatuko luke. Eta etorri zan, lau piano gauza diferentekin da ni garazi eskedena ni apolitak. Nik dena grabatuko ditut, eta gerozuk aukeratu, eta ni eta kostezitean pia bat, denak itezitun oso polit, baina ezberdin. Eta etorri zan, Antxe, apuntekin, hasi zan, eta gaina grabatu genuen ni abesten neon bitartean. Horriak pasa, eta venga, hau bersio bat, hau bigarrena. Abera honola zan, bale, hirugarrena. Ni pentsatuet igual hemen, Tani, baina, aurrekoa superrotazion. Eta abestu, grabatuzun ni behakin abesten neon bitarten. Oso polita izan zen. Betaz klaketa gabe libre dago kantatuta. Bai. Eta oso polita iruditu zitzean. Nik ere uki izan ditut egoerak, garazirekin orain aipatuzu. Aber, garazi, pixkat okerrago jo dezakezu. Mesez, empatiagatik badare. Empatiagatik badare. Hemen bestaldean bagaude, hola, ze batzuk. Oso ondo, esti, oso kuriosoa intzait eta interesgarriare bai nola aipatu dezun, gauza da, pentsatu nahi txikitatik egon zala doinu ezinguratuta, aitaren eragina eta lata ere jasango zenula, ez txikitatik. Baina jende askok ez daki, azkenan ibilbide bati ekiten zaiona, batez ere musikan, leheno oso ondo aipatu dezun bezala, zenbat beste gauza egin behar diren, ez? Bideoak, atera dituzu ere bai, bideogintza horrek atzean zenbat lan duen, Spotifyera gauzak igo, hemen ere gaur ekarri diguzuna izta kotxean aztu dezune zure disko berria, kopia horiek ere egin behar dira, eta niri gustatzen zait entzuleari eta musika konsumitzaileari batez ere sortzaile gazte hauek egiten duten edo egiten degun lana azpimarratzea, ez? Asko dago atzean, ezta? Eta hor bakarrik ezin da aipatu dugu
jaso dezun laguntza guztia, baino polita da ere bai, ez? Ikasketa prozesu hori horrela bizi dezu edo sentitu zare pixkate nola esaten da basoak gaina hartu dizu pixkate goerak edo... Egia esan, bai, nik uste eta aipatu beharrekoa dela, ze askotan jendeak ikusteu, disko bat atera du, abesti bat atera du, entzungo dut behin da, jazta, ez? Claro, zuk behin entzungo duzu, baina abesti hori etxean indet, kriston lana daka, hori bideoklipa grabatzeak, nire lana, gehi bideoklipa grabatzen lana, jun behar da, adibidez, banamanan abestian bideoklipa grabatu genuen goizeko 6etan. Ta ni atera nintzen, 4:00 esnatu nintzen goizean, da jun nintzen, da, klaro, hori dena, atzetik jendeak ez daki, erropak erosi ez daki zer, azkenean, txorrakerik dia, baina, azkenean da, denbora, dirua, eta burua uste pila bat. Energia pila bat. Bai, eta hori ez da ikusten, eta nik uste bai dela esan behar dana, ez? Ez dakit, iruditzen zait, batzutan hori, gurire, inkluso guri, ahaztu ite zaigula, ez? Zato zure diskoa zitzeitea, eta bai, noskin nire diskoa dia besti horiek, eta lan pila bat, azpimarratu behar dana. Eta horra adibidez, honen arira ere, askotan hitz egiten da lehen diskoa da bakarka, baina badaukazu pixkate perspektiba beti hitz egiten den afizio versus ofizio afera horren bueltan pixkatzuk musika gintzan nun kokatu nahi dezun zure burua edo zein den asmoa nola sentitzen zehazu? Bai, 2020an eraitakin diskoa erdiban atera nunean, bueno, nik aparte osasun gintzan egiten lana, diagnosi irudia eta medikuntzan nuklearrean, eta eraitakin diskoa atera nunen, bai pixkat afizio bezala hasi zala, ez? Baina konturatu naiz, konturatu nintzen, hor bai ito nitzala, ze, klaro, ni goizen iten ditun 7 ordu lana, korrika atera lanetik, kontzertura jun, ordu terdiz abestu, jaso, etxea bueltatu, afaldu, justo, batzutan hori ez, loin, urrengo goizan berriz lanea, eta bai momentu batzutan sentitu detela, ez detela disfrutatu guztiz egin detena, ez? Eta oain diskonekin, bai, noa hilabete, disko atera zanetik ez naiz jun ospitalera lanea. Bueno, zorionez, dauzkaten gauzatxoek erreglotuta mateiatelako bizitzeko adina, oraingoz. Eta bai, orain ikustet gehiago ofizio bezala nahiko nukela. Gutxienez, 150 eta 150. Nahiko nuke. Eukiko du horrek ere, zakin dola, amildegi itxura pixkatez, den hori pasatzen zaigu, bai, noski. Horrek ere eskatzen duela apostu ez dakititza, zait asko gustatzen eri, baina bada apostu txiki bat ere bai, ez? Bai, bada, eta batez ere emozionalki, Bai. Ze azkenen... Hori xamar nuen, Azkenean, hori nahi dituzu kontzertuak, nahi dituzu gauzak, klaro, lan pila bada, eta bai saiatzen nabil, prozesu bakoitza disfrutatzen saiatzen. Ze iruditzen zait, askotan oso askargoa zela bizitzan, eta nahi gertatu zait azalberritzen diskoakin, ez? Inditut kontzertu pila bat aitakin, gauza pila, baina ez naiz gelditu disfrutatzea indetenaz. Edo, esatea, ze ondo gaur joet, ez dakit, nun, ez dakit, Tolosan, eta ze ondo, ni askotan, gitarra jaso eta banoa. Eta, klaro, azkenean, hori ez dut disfrutatu, eta nahi dut baita, baina bai, bada apostu bat, bai. Hor nola esaten zuen odeiek, barkatu enegarren erreferentzia, baina lan autuaren autolana esaten du berak egitz batean, eta bai, ni ere identifikatuta sentitzen naiz. Askotan, naiz eta pasiotik jaiotzen den hori eginez, aipatu ditugun rueda hortan sartzen zenen, batzutan ez daukazula disfrutatzeko tarte hori, eta normalen musika gainera oso disfrutatzeko modukoak diran egoeretara eramaten gaitu, ez? Bai, hori da, azkenean igual zuzenekoan, eta batzutan igual zuzenekoan guztiz astutzeia gauzak, ez? Baina batzutan pentsatzen, hemendik atera berdet, nik inditut kontzertuak, atera gaueko 10etan, utzi lankide bat, nahi kubritzen, 11 arte, eta gau esartu lanea. Eta konturatu naiz ez detela nahi hori. Eta albadet behintzat bizi, iritsi hilabete bukaerara, eske nahi de disfrutatu. Orduan, batzutan obsesionatzega igual, zer egin beharko genuken, ez? Ez, berez bizitza perfektu bat izateko, jun behar dezu zure lanea, lortu behar dezu zure soldata, eta gero gaina abestu behar dezu, eta gero gaina parrein behar dezu, eta superrondo egon behar dezu, eta ohera sartu bertzeat, esan behar zu, ze ondo. Ja, nik uste nahi betela, justo iritsi hilabete bukaera, musikari dagokionez, ze guain, noski hilabete bat pasada, orduan, guainik ez dazkat kontzertu asko, eta eta zaila da, Euskal Herrian artista berri batek musikara dedikatu alizatea, baina gutxienez 150 eta 50 egin. Eta egiten deten 50 hori,
guztiz disfrutatu. Orduan, hortan nabil saiatzen edo saiatuko naiz. Aizue. Bejonde izula, esti. Garbi dago. Euneko 50 ipatu du, hor bi kantu egingo ditu estik. Igual, euneko 50 bila bidali behar dugu. Zein izango da lehenengo kantu esti? Hitzekin jolasean. Nahi duzu orkestu, egia da dagoneko denbora bat badaramala uinetan, badaramala jendearen sistema, entzunaldi sistemetan, edo plataforma digitaletan, baina ez dakit, orain ardi bala ipatu, ez dezun zerbait baden ora ipatu nahi duzuna kantonen aurretik. Bai, diskoari izena ematei ona bestia da, hau da atera nun lehenengo singela, ez galditu zergatik, pentsatu nolako, diskoari izena ematei baterako oso zaila itezait abesti bat aukeratzea, da gauza bat, igual zailenetarikoa itezaitena bizitzan. Linean kotxea aparkatzea baino zailago. Itezait oso zaila. Eta aukeratu nun, eta hitzekin jolasean inunez diskoa, abestia sortzen hasi nintzen, ez dakit oso ondo zerri hasi nintzen sortzen abestia, eta esan, abestiari abestia sortuko diot, eta abestia sortzen nemilen bitartean, abestiariari nintzen abestia idazten. Meta sorkuntza da, beraz, sorkuntzari buruzko sorkuntza. Eta holaxe sortu zen. Hauxe historia, eta segituan entzongo duzuena abestia bera. Esti Marquez gure laborategian da, baina oraindik argiak zertxo bait kokatu behar dizkiogu. Batez ere streaming bitartez jarraitzen dezuenok hobetu ikus dezazuen, eta hortxe dugula, nik uste dut, abiatzeko moduan garela. Nahi duzunean, Esti. Hitzekin jolasean nahi gabe zu sortzean ahots kordetan korapilatzean bilatu gabe aurkitzean usaimenaren oroimina, ukitzearen atsegina, melodia maiezina. Usaimenaren oroimina, ukitzearen atsegina, melodia maiezina. Jantziaz zu soinean barrua askatzean bihotz txokotik abesti hau abestean biluztu nauzu dastatzean usaimenaren oroimina, ukitzearen atsegina, melodia maiezina. Usaimenaren oroimina, ukitzearen atsegina, melodia maiezina. Hitzekin jolasean nahi gabe zu sortzean ahots kordetan korapilatzean bilatu gabe aurkitzean
Usaimenaren oroimina, ukitzearen atsegina, melodia maiezina. Usaimenaren oroimina, ukitzearen atsegina, melodia maiezina. Txalo egin dezakezu, Hortxe entzun dugu Esti Marquezen lehen kantua eta segituan izango dugu gure elkarrizketa gunean bueltan, argiak piztu, dena prestatu, mikrofonoak itxi, mikrofonoak iriki. Bueno, horrelakoa da, bigarren kafiaren elkarrizketa akustikoen estresa, zer egingo diogu, esan da bezala segituan Esti Marquez berriro bere tokien izango dugu, eta galdetuko dio Gartxotek, uste dut, gaikora pilatxuetan sartu behar dugu. Ez, broma. Gartxot gaur etorri da happy flower absolutoan. Bai, total, relax. Bai. Urruinak ez, larrunek ondo sentatuik. Bai, larruneko puntak. Gaiaren inguruan galdetu nahi nizun esti zen. Hau, gaur trenean okurritu zait, eta normalean izenburuak izaten dira, eta gainera zuk hitzekin aipatu duzu badukazula horre harreman berezi bat. Normalean, disko baten izenburuak pixkate esaten digu, ez? Zeren inguruan arituko den, baina galdetu nahi nizun, diskoaren gaia, ez dakit, hitz bitan edo lerro batean definitu beharko bazenu, kapaz izango zinak, nik ere ariketa egin dute, nire azkeneko zearekin, eta baina kuriosoa egiten zait, hau da, zerbaiti kantatu nahi zenion bereziki, edo gehiago izan da pixkate, ez dakit, orokorran eukitzen diren sentimentuen bilduma bat, edo ulertzen dira, ez, batzutan izaten da zerbaiti espezifikoki kantatu nahi diogula, eta horren kontzeptu horren baitan biltzen dela diskosoa, esango zenuke, egon dela gai konkretu bat, naiz eta irekia izan, edo bilduma moduko lan bat izan dela. Nik usteet bilduma moduko lan bat izan dela, nik orokorrean abestiak iteitutenean, orain arte ezakati bilbide handi bat, ez? Baina orain arteko abestiak, bai gustatzen zait, orokorrean idaztetena da, hausnarketa bat indetena, urtean zehar edo egunetan zehar, ez? Nik usteet diskontan gauza desenten inguruan hitz eitetela, bai indarkeria matxista, bai maitasuna, bai refuxiatuen inguruan, bai osasun mentalaren inguruan. Pixka bat izan da bilduma, ez? Saiatzen naiz hausnarketa bat idatzi eta gero hori alaitasunera pasatzen. Naiz gaia igual ez izan guztiz alaia, saiatzen naiz buelta ematen eta superazio bat moduan uzten. Baina, bai, nik uste dut horrela, bai, bilduma bat izan da gehiago. Esango zenuke orduan baduela, ez dakit nola esan, pertsonaletik ez, hau da autobiografikoa edo autobiografikoak barkatu diren sendimundoietatik, baino mundua eta gizartearen indarroiek alboratu gabe, ez da? Hori da, bai, gauza batzuk bai dira nireak, osea, autobiografikoak, beste batzuk igual inguruan ikusi ditutenak, baina egia esan, ekenduta John Martin, eske ez dakit, hau ez diot galdetu gaindik, baina ez dakit abesti hori inditen, klaro, beak oparitu zian letra, ez, idatzi zian, esan zian, esti, zurekin gogoratu naiz eta tori, ez? Zesanion, aiba, eskerrik asko. Joleri ez diate inoiz letra bat oparitu. Paneri, WhatsAppea idatzi zian, esan zian, esti, zurekin gogoratu naiz letra hoinet, eta, gustatzea zaizu, tori oparitza izut, tanio hau. Ala gatxer, badaukagu helburu berri bat bizitzan, Eta ez nun pentsatu orain arte, baina lehengon, justo, izarok esan zian, esti, ez dezu uste igual zuri indizula bestia letra, desan nion, zeba, eta klaro, nik ez dazkat bibirika. Eta orduan hasi nintzen pentsatzen da esan nun, John Martinen jakingo nik ez dazkatela bibirika, edo ez ditinei, eta ez dakit solitate erraldoi, ez dakit. Sinkronia onola esaten da, olako alineazio astrologikoa. Astea, izo zurizko untxi bat, sartu zei diafragman, ez dakit ez zote didan birika bat eraman. Eta esan nun, aiba, enun pentsatu.
Eta, bueno, guain horrekin nabil, bueno, igual gero idatzeko jote. Ez, entzuten ari da oraintxe, Jon Martin hemen gartxotun zain eta biok, pasako dizugu gaur bertan bakoitzaren ezaugarri fisiko edo fisiko barra fisiologiko bat, guk ere nahi dugu horrelako pari bat, Nik ere nahi deta besti bat, Baina letra bat, bale, goiuri nahi du, bale, markatu. Baina horrekin kantu bat egitekotan, baina berdin dio, zu nahi zu letra bat. Goiurien kantu bat. Ados, goiuri. Baina ez, izan daiteke kantu bat oparitzen dizut. Kantua osorik. Letra. Baina eta musika eta guzti nahi duzu. Ja ben Jon Martin eskatzen hasita. Bian artean ingo jo zuen letra, osea musika, goiuriri. Majos. Vale, ados. Ojo. Nik letra nahi dut, abesti bat. Vale, ados. Urte betetzeako. Gertu dagola. Bueno, Jon Martin, besarka da handi bat, bigarren kafetik, zutaz ari ginen, eta estik galdera bat du zuretzat. Bai, nina bil esaten, igual nein badakila, baina igual ez daki, eta okurritu zaio. Baina, bueno, hori izan. Jon, hori, a ber, konta iguzu birikarena bazenekien, edo kasualitate, ez da git, interplanetario bat izan da. Igual, bai. Baina sekulako kasualitatea da. Bai, eske hasizitzen izarola, eta nia izaro burua izan jaten ez dakit. Eta bai, eske izan berduta, izan berduta, ordu noain etorri nahi sinistuta, badakila, baina igual ez daki. Orduan, ez dakit. Ondo, diskoan, justo honen arira bai, diskoan izen burua hitzekin jolasean da, eta ojo, ni ere nahiko jolastia naizela hitzekin, aritzen naiz. Eta kuriosia da, neukan pixkatzuk prozesua nola bizi dezun, aitortu diguzuia, baina hitzei garrantzi handia ematen diezu, ez? Beste askok ez bezala, eta beste batzuk bezala. Baina esango zenuke abia puntu direla inolako, ez dakit okurritzen zaizun melodia edo la, baina lehenago badakizula hitzjokoak edo, bueno, ez dira hitzjokoak izan behar, baina hitzak etortzen zaizkizula lehenago burura hor sentitzen zea zure espresibidade handiena hor dagoela adibidez. Bai, egia esan, nahiko erristasuna, bueno, bastanteko dakat, idazteko hitzak eta egia da, normalean hasten naizela hitza idazten, baina idazten hasten naizenean bai igual, 2 parrafo ez, musikatzeet. Nik ez dakit abesti bat idatzi eta gero handik 5 egunetara hartu gitarra eta hori ezinet, ni naiz hasi eta bukatu. Unekoa, ez da? Bai, jende galdetzeitenen abestiak nola sortza dituzu, hasi eta bukatu da, egon berba eta arratsalde osoa hortxena, baina bukatu arte abestia. Baina hasi eta bukatu. Bai, eta biak batera, normalean. Ja gero melodiak emateit letra jarraitzeko. Bai, badago jendea, igual, asteana, eta gero hartzeu, eta... Bai, eta zazpila bete, eta gero nik ere batzuk luzea aparkatuta, hori bai, musika eta letra batera egiteko joera hori ere badaukat. Baina, egia da, igual, zu zazpila bete esan dezuna, eske nik sortzeko esnatzen naiz desateit gaur da. Benetan, gaur da. Nik gaur ezin de sortu. Ilea moztiakin. Bai. Esnatzen naiz batzutan tasatet gaur ilea moztu barret. Gaur da eguna. Bai, gaur da eguna. Hoi pasatzen zait, baina abestiekin, ostra, inbidia ematen ditez, zure determinazioa. Ez da etortzen eguna, oain adibidez disko atera nunetik eta bukatu nunetik ez dut gehiago sortu. Eta ez da etortzen. Eta ez bazait, batzutan ez dizu sortzen. Bai, eta ez bazait etortzen oain, ez dakizema denboran, obligazio da hasi beharko nuke, eta ez zait berdin anteratzen, ez naiz berdin gustoa geratzen. Nik oain bion artean alko genuke abestia sortu sortzeagatik, bai, baina benetan da sortu nahi nuna bestia, ez dakit, bueno, da un lio. Oida zure irudimenak badakila guain disfrutatu behar dezula, egin ditezun kanta hauekin eta disko honekin, eta ez zaitu agobiatu nahi, zure buruak, ez zaitu agobiatu nahi kanta berriekin. Bai, olako zerbait izangoa, ez, nahiko aparkatuta dakat hori. Nahiko prozesu ohikoa dela, ez, sortzaien artean. Eta tarteka asko jota zerbait, ez? Bueno, nahi pasa izan du zait, disko baten aurkezpen jiran, soinu proban, kantu bat sortzen hastea, grabatu eta horrengo diskoan dijoa. Baina oso salbuespena. Hori, bat, ohikoena da, normalean niri bintzat hori, sormena pixka eta parkatu nahi izatea. Baina neraitai behin edo behin ametxetan eturri zaio melodia esnatu eta grabatu. Eta grabatu hori egiteko gai da. Eta bitu ze melodia polita da, ni baina horrik aletzi zuaz. Netza daude gauza gehiagi kotxea, Andrea, ez dakiz zer. Daude gauza gehiagi txakurroa pasatzen bestea bizikletan ezin desortu. Venga, beste mezu bat Mikel Marquez entzat. Mikel, nik nahi dut esplikatzea nola letxe egiten dan ametxetako kantuak gogoratu eta grabatzeko. Zen nik temazo batzukin amestu dut eta gero ezin gogoratu, baina haize arregloa, buruan, haize arregloa garbi, dena, tromboia, sekzioa, eta gero, esnatu da.
mierda junda. Jose jende hona, ni konturatzen nahi naiz, desgraziatu gana izela zen, ni egun naiz ere oian etzan da, eta melodia etorri eta perezatik naiz, ez da mobila hartzea altxau. Eta seguro zala hola, ez dakit, Grammya irabazteko moduko gaina, abestina, iruditze zait, increiblea, porque zu batzutan pentsatzen du, buah, que temazo. Eta gero esatezu, etzan temazo. Ez? Eta gero esatezu, abesti hau igual ez, eta nahi oroitzapenek esnatu nautea abestiak inpasatzean, ez nun diskoan sartu nahi, ni abesti hoi ez. Abesti hoi ez, moen esatet eskerrak abesti hoi. Ez? Eta jendea igertat izan zaio, nire eta beti kontatzeu, Benito Lertxundik ere bai, etzizaiola sartzen viniloan, viniloak muga, ez dakit. Bueno, lehenuko garaitan ni ez neon jaiota segura. Kasetan luzeagoak bat zeude, baina viniloak muga bat dauka. Ez dakit zea besti izan, baina oain da bere gehienetariko entzuteana, ez? Eta hori da, ez? Igual batzutan aparkatze dituzunak, bez ez tia aparkatu, bertanak atera. Bai, kuriosoa da, oso subjetiboa da askotan abestien, ez dakit nola esan, hit-tasuna, ez da? Ezin dezu jakin jendeak momentu hortan, gaina da inunekoa, igual handik urte batzuta, sekulako arrakasta da edukiezak oso subjetiboa da, zuri altzeizu abesti bat izugarri gustatu, eta nik alde pentsatu. Hau izugarri gustatzen zaizu. Edo alrebez, nik esatela, ez tezu entzuten zehona ban. Niri gertatu zitzaidan, Izaroren abesti batzuekin, berak vinilo bat sortu nahi zuen, eta ezin zituen diskoko abesti guztiak sartu viniloan, ez direlako denak sartzen, eta orduan Facebook bidez galdetu zuen, zein utzi kanpoan. Eta jendeak erabaki zuen, nere gustokoena ustea kanpoan, eta nik ezin nuen ulertu, eta nik esaten baino, entzute zuen? Baina besti hau... Esango dugu zein dan, ez da? Ez esango. Hola ez? Si esan dezu birratian. Ah, bai? Bai. Ara. Bai, ez esango. Hau zuzenean kontatu duzu. Eta gainera egun hortan, uste dut jarri genuela zuzeneko bat oso berezia kantu horrena. Baliteke. Baina nik enuen ulertzen, nola jendeak kanpon utzi nahizuna abestioi eta netzako da gehien gustatzen zaidana, baina karo eske zuk esaten zenuena, ez di hain da subjetiboa. Bai, eta artistantzat ez zaizu gertatzen zein utzi kanpoan, zein bai ez, zein sartu, ez. Ni normalean dana botatzen. Kostatze zait, gehiago, eta zuk esan dezun bezala maite dut ere, inspirazioaren aleatoriedade hori, eta nola kantu batzuk igual atxalde batean, edo goiz batean, eta ostras, hau ze guapoa dan, lehengo edo bigarrenean sentitzen dezunean, maite dute bai, 7-8 hilabete gauza bat lantzen egon da gero, azkenean tontorrea iristezeanean, baino ez dakit nien naiz inoiz izan gauzak deskartatzekua. Gaina nola, ez dakit, 1500 taldetan ibiltzen naizen, beti batentzako funtzionatze ez duna, nahiko birziklatze melodia gustatzen bazait, pentsatzen da beti, hau, honek nunbaiten... Esan daiteke gartxoten sormena txerria bezala dala, dena jaten dala. Jasangarritasun musikala. Nik oroitzapenek, gaina, zian, bosta abesti nereitanak eta bost nereak ez, eta nik esaten nion, ez. Nereak lau, ze abesti hau ez. Eta Julen Alonso nereitan, nola abesti hau ez, da nik, ez, abesti hau ez. Ez dakit zeba ez. Neon, en plan, ez. Eta gero, azkenen sartu nun. Eta sekulako arrakasta. Bai. Eta gero zete da, ama gaixua. Igual hori ere izango da, zure sortzeko, esplikatu ezun sortzeko modu kurioso eta eder hortan, azkenean barruko bultza hortatik ateratzen zaizu zea hori, eta filtroa igual akaso behin atera ostean jartzen diozu ez da, eta igual 7 hilabeteko prozesu batean norbera jarri dizkio, ez dakite 150.000 filtro, eta orduan bukaeran lortzen den hori da aleluia txiki bat, ez? Igual hori izango da kaso. Bai. Alare, olakotan nik zalantzaren bat izan dut, dauze taldekideen edo ekoizpenean zurekin daun jende horri edo, entzutea ona dela. Sortzaileak baditu 1000 beldur konponketetan, talde lanean ari denak ez dituen beldurrak, eta orduan? Bai, gaina nik uste batzutan obsesionatze gehala. Zeba, hau hola beste baeto beto gehatuko eta hau leite bat, eta batzutan da simpleak irabazteu. Bai. Ez da beti gehiago beto. Batzutan nahikoa da. Bai, jakin behar da. Honeaino esaten. Baita kopuruarekin ere, ez dut hau tertulia bat bihurtu nahi, baina pixkat bihurtu dagoeneko. Esti Marquez bere diskoari buruz hitz egitera etorri da, gartxo, disilingo gea. Baina, batzutan muga jartzea, disko batean, zenbat kantu, eta bazoaz prozesuan, eta, eski badut idea bat, eta hau, bukatuko banu, eta diskoan sartu, batzutan muga jartzea ere kosta egiten da, ez benga, 8 hauek, hau da diskonek erreflexatu nahi duen, edo islatu nahi duen garaia, ez? Eta niri muga hori jartzea kosta egiten zeita ikasi behar da.
Baina tira, ez dietorri gaitzik. Hor diskoaren grabazioan, aipatu duzu produkzioak ez dizula horren beste erakartzen. Zirrara sortzen, edo ez zaituela hainbeste erakartzen, hori oso kuriosoa egin zaizen, ni nahiko berantiarra izan naiz ere gaur egun grabatzeko erabiltzen dian programa edo Logic edo GarageBand, Pro Tools eta zea guztioetan, baina gero sentitu naiz horren minimo bat eukitzeak ez, ematen duela, nire minimo oso txikia da, baina ematen duela ere beste instrumentuak eta beste, ez dakit, konposatzeko baliabideak lortzeko bide bat. Orduan, nola zuk esan dezun, ez zaizula oso... Bueno, ez zaudela oso familiarizatuta produkzioen zaurekin, galdetu nahi nizun, gitarra akustikoaren bueltan izan dira normalean zu konposatu dituzune abesti guztiak, edo badituzu beste inspirazio iturri, ola, instrumentu, ez dakite, ulertzen diazu. Bai, ez dena gitarra akustikoa. Dena biluzi gitarra akustiko biluzi bat. Claro, pasatzen zait, nola nik bakarrik gitarra jotzen deten. Esango genuke, bai, joiten dut, baina, bueno, nire limiteak dazkat. Eta ez duke esango gitarrista naizenik, laguntzen dit, baina listo. Laguna gea, baina... Klub igualekoa naiz, eta uste hemen ondoko ere. Ni erabat. Eske, ostra, nik uste pausa hondio dala esatea, gitarrista naiz. Asko jakin behar da hortako. Sortzeak orduan, sortzen dut ez, desate da, ze ondo. Baina gero, ez dakit, uste lainotze zaitela burua, eta ni oso urduria naiz, orduan oso urduria hasten naiz jartzen, pentsatzen, eta badakit gaina, ez dakitela grabatu arte gustatuko zaiten oez, orduan horreko hainik eta urdurigo jartzen hau, esatet, ostra, ez batzai gustatzen, nola sartuko, gustatzen zaiten gauz, bueno, hasten naiz, hola, buruai, buelta pila bat ematen, eta jartzen naiz oso nerviosa, esatet, eske, zertako hau. Nahi dut, botoi bat, osateuna, behitu, Iker pentsatzen nahi dena da hau, klaro, ez da, botoirik. Botoi hori ondon gozan, Hola bizitzan orokorrian. Claro, orduan batzutan... Iker Laurobaren kutsua nabari zaio diskoari, Iker rondo ezagutzen dugunok behintzat, eta diskoa ondo entzun dugunok, ze lana tajuz egin dugu, nik behintzat hartu dizkiotor zertzela batzuk, hemen Iker dago. Zeka, komposizioa, ez da berea, ez, azkenean, baina badaude, askotan produkzioan keinutxo batzuk eraman zaitzaketen hau identifikatzea pixka bat. Bai, nik uste orokorrean, pertsona batek produzitze bau, bere gustoen arabera produzitze bau pixka bat, bai nire azalean jarriz, ze nik esan nion nahi nitula bestienak, alaiak. Eta hori Iker Laurobari izan diozu. Osea, puntua zan, alaiak izan behar dute. Gitarra tristeak ez, alaiak. Alaiak. Badauka Ikerrek... errepikatzen nion, alaiak. Ta bai, alaiak. Esango nuke doai bezaina katx izan daitekela. Buruko minasko amar dizkiola nio Ikerri denak flipatzen dio. Bere erreferentzia musikal gaitasuna oso da zabala. Orduan... Horregatik jotzen ditu berrondo. Diskoko dena bateriak enduta Iker grabatu. Gitarrak, pianoak, garazik grabatun pianoak enduta, bajua, mandolinak, biolinak ez. Ikerrek erabaki behar izan balu, garaziren lau piano bertsio horien artean, hile egintzan dauneko. Bai. Ikerrekin urte askotan jodet, Iker, hemendik da, ze polita, baina igual hemendik hobeto da, ze polita, eta hauken duta txeloak egiten badu da, ze polita, eta dena asko gustatzen zaio. Guai dagona da, beak igual jotzen zizkean bi modu diferente eta zein gustatzen zaizu gehiago, hau, jazta. Orduan hor, nahiko askarra... Mekanismoa behintzat errez bideratu duzu. Bai. Haizu, akustika eta zari garela. Ez dakit gaur estreinatzen ari zaren hola zuzenean, baino behintzat oso berri dago hor daukazun gitarra akustiko hori. Bai, gaur. Gaur? Bai. Hain ez pentsatzen nun jodet, ez inunez. Konta iguzu, zugarra mordinguru horretatik ekarritako gitarra zoragarri hori. Egia esan oso guztua nago, nire gitarratxua. Azkenean, gitarra guztiz ondo jotze ez deunok, komodo jotze deun hori, komodo jotzea da, netzat importantena, ez? Eta gitarra horrekin oso komodo sentitzen naiz, eta asko beste naula sentitzet, ze, ez dakit fluido godi joa dena. Eta jodet asko, etxean, eta orduan, aldatze baiate gitarra ja,
Ez dakit pasatzen zaizuen, baina aldatze bat zure instrumentua beti jotzezuna gero diferentea da. Barkatu, baina hau tertulia bat izatea Esti Marquezen errua da, zeka. Vale, galdera botatizkigu. Berdin zait, pasatzen zaizuen edo ez. Neire gertatzen zait. Goiuri pasatzen zaizu zuri, ez, bai. Nei gitarrak. Baina nik aldiz aldeko kontrago zate gitarra berri bat desberdin hartu eta honek sonatzen du horrekoak baino beto. Desberdin sonatzi horrek, igual beste sustein bat, edo beste harmoniko batzuk edo. Ba, ez dakit. Eta orduan horrekin txoratuta, eta nahi asko gozatzen zait jakitea zein dan gustoko dudan gitarraren soinua. Ba, nik oso garbi daukat, hau da. Ze ona. Xavier Luberriagak egin du, kriston artelana, nik probatu dut leheno, eta gozo oso. Bai, egia esan bai, eta oso pozik nago. Gitarra honek lagunduko it zuzenekotan, eta ze ondo? Eta baita horrengo kantuan ere? Baita ere. Zein izango da? Banan. Eta besti hau maitasuna besti bada. Ezken nuen dudarik. Badoa Esti Marquez gure set akustikora. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, bana, Esti Marquez gurean. Nahi duzunean, Esti? Bi begirada elkartu dira parkeko aulki utxean. Askatasuna harrapaturik adar lotuen artean. Barre txikien auskortasuna zoriona da funtsean, barre txikien auskortasuna zoriona da funtsean. Zubien musuen zubi bilakatu zarremana. Itxatxirikan gelditu zaizkit lastan denak banan. Zure oraina izan nahi nuke eta ez zure iragana. Lastan dena, banan. Desio gozez eraikitako oso gara batean. Besarkatu taskana zaztu gauer dia iristean. Segi dezagun elkar maitatzen sekretuan isilean. Segi dezagun elkar maitatzen sekretuan isilean. Zubien musuen zubi bilakatu zarremana. Itxatxirikan gelditu zaizkit lastan denak banan. Zure oraina izan nahi nuke eta ez zure iragana. Lastan denak banan. Zubien musuen zubi bilakatu zarremana. Itxatxirikan gelditu zaizkit lastan denak banan. Zure oraina izan nahi nuke eta ez zure iragana. Lastan denak banan. Ondari diramen Goiuri eta Gartxo Txaloka, baina ez da egit mikrotatik zerbait. Entzun gote zen, esandakoa Esti Marquezen banan entzun da, badatorrela azken txampari heltzera, eta azken txampa honetan Goiurik sarraskia egingo dio segituen, baina ez dakit Gartxot gaur sarraskia eta gero saioa bukatuta, ez ote duzun kroketa dozen erdi bat ordaindu beharko.
Zeba? Ze, normalen sarraskian goiurik letra heltzen die. Eta zu joan zara poliki letren inguruko galderak botatzen, esti nahi gabe, letren inguruko erantzunak ematen, eta ez dakit sarraskirik utzi ote diozuen goiuri, baina bada ezpada. Ai, goiuri barkatu. Ez kroketak. Ez kroketak. Vale, perfecto. Sarraskia. Bai, ni kroketakin. Barkatu gutxiko eta kroketak jo. Barkamenik ez. Itzekin jolasean nekin, kontuz. Baino, zerbait, galdetzeko badaukatu eraz, galdetu egingo dizut. Honena abestian, esaldi asko gustatu zaizkit diskotik, baino bereziki, atentzioa eman ditonek, eta da, baina banaiz eta banabil. Bada hola zure aurkezpen gutun moduko bat, bidani esti markez naiz, eta hau naiz, eta banabil nire musika ibilbidan, eta ez dakit nondik nora eramango nauen, baina hau naiz ni. Bai, nik uste diskonek oso ondo islatzeula naizena, eta bai, banaiz da banabil, eta ez dakit oso ondo nora noan, baina banaiz da banabil, eta ez dakat egia esan, ez dakite nola da. Ez dakit oso ondo nora noan, baina... Norabide. Hori da. Ez dakat norabidea markatuta, baina, nomaita jongo naiz. Beste abesti bat aukeratzagatik asko gustatu zait. Sol maiorrean abesten nizun, ahots urratuarekin, baina alde egintzen nuenetik beti jotzen dut min. Eta hitz jolas hori, mi nota, baina mina, horretan asko gustatu zait. Hitzekin jolasean, ezinbestekoa zen, ez? Horrelako hitz jokoak bai, hau John Martinekin du, nik John Martin asko entzun dut, beira asko entzun dut, eta asko gustatzen zait bere letrakiteko modua, eta ustet zerbait hartu dio John Martini letrakiterako orduan. Da, nire ustez, letragia honenetariko bat. Oso letra polita dazka. Eta beak intzun, eta iruditzen zait letra impresionantea, inoiz ez nun pentsatuko hori. Sol maiorrean abesten nizuna txurratuarekin, baina aldegin zenunetik beti jotzen dut min. Ez dakit inoiz ez zean okurrituko, eta iruditzen zait pasada bat. Bai. Zeona. Argitu bar da igual hor, enaiz oso jakitu nani, baina entzulentzako hor bi gauza edo, igual ni ari naiz perlatzen, esatean, baina ez dakinak sol edo sol maiorrak beti dira, nota maiorrak beti dira ere alaiagoak eta eta mi menor da ere. Bai, baina jonek ez dakit menorrarekin jokatu nahi zuen egia da, jokoa ere egiten duela minarekin. Orduzi jotzen dut minarekin da jolasa. Bai, horregatik, mi menorrarekin baino. Baina hirugarren joku bat badago. Bai, behintzat musika... Geniala da, esaldi hori. Gainera, mi menor da sol maiorren errelatibo menorra, hau harmoniaren ze ondo, ni hor jagatu iten. Baina lotura bat badago, alegia. La maiorrek eta mi menorrek elukete alako loturarik. Baina solek eta mik, bai. Solen ari bazara eta bat batean esaten diozu Ikerri. Iker, venga, utziko dizut 8 konpas gitarrak tristek izateko. Soletik mi menorrera pasako da. Vale, bai. Gero galdetuko. Bai. Eta mina aipatu dugula, esan dugu disko alaia dela, baina mina berriz aipatu nahi nuen, minaren kolpez, etortzen dira malko gabeko negarrak. Esan duzu abestiren bat badagoela, ez? Genero indarkeriaren bidetik, hauxe da, nahi eta ezin? Bai, ni jarri nintzen, hau ez zait gertatu, zorionez, baina jarri nintzen, emakume baten azalean, eta, nola maitatuaz, bihur daiteke maite dena maita ezin, ez? Ez da, ez zaitut maite, eske ezin zaitut maitatu, oso ezberdina da. Eta hola sortu nun, bai. Eta maite dena maita ezin, iruditu zitzaidan polita, ze bai, bikote batzutan edo orokorrean, ez? Badago hori, maitatzen dezun zerbait bihurtzen dena maita ezin, nahi eta gertatu, zorionez. Baina oso gogorra izan behar du hori. Honekin jakin dezazun ohorezko matrikula lortu duzula, eta gartxot, kroketak niretzat esaldiak lapurtzagatik, eta kroketak ez direntzat, sarraskia gainditzagatik. Oantxeni joa, bitozen amila. Aizue, agurtuko dugu segituan Esti Markez, baina goiuri jakizu gauza bat, bihar gurean izango diren gonbidatuetako bat,
zurekin triste xamar dago. Oh. Ai ba. Arrazoi asko horrengatik izan daiteke. Joe. Eta idalako kafea gustatzen ziurrenik. Ez diozulako Twitterren kasito egiten. Esan dit, spoilerrak egiten nituenean, kasu gehiago egiten zidan. Esan nahi diotean nire laguna izan nahi duen, baina, klaro. Ez que aserrenago, Uxue Errazkin. Ba ez dugu gehiago kontatuko, bihar argituko du. Andoni Agirrezabalaga eta Uxue Errazkin hementxe izango dira, hain zuzen ere, animen gauari lotuta, hortxe ibiliko garelako, bai aurkeztu berri duten etxe berdearen inguruan, baina baita azaro inguruko literaturan murgiltzeko. Baina hori bihar izango da, eta bihar gonbidatu gehiago eta gauza gehiago egiteko, baina Gartxotun Sain datorren asteazkenera arte, Goiure Ziza bihar arte, eta Esti Marquez nahi duzun arte. Nahi duzun arte. Atera disko gehiago eta guk hemen entzengo ditugu berri. Oso ondo. Baina bitartean gozatu diskontaz. Bai, eman zuzeneko asko, azaronen 19an estreineko kontzertu zoragarri izango da. Eta bertarako denbora izango dugu promo pixka bat ere egiteko. Eskatuko diogu, aizu, Esti, bialdu audiotxoren bat, aber, jendeari bialtzeko eta hoxeta. Esti Marquez, ondo izan! Eskerrik asko, berdin. Naia batzuetan Eta entzule, gu bagoaz, Estiren kantu honek dion bezalaxe, nahi eta ezin, nahi genuke, zuekin jarraitu hemen afal ordura arte behintzat, baina ezin dugu, informazioaren ariak heldu behar dio gaurkotasunari eta azken orduari. Bihar arte izan ondo, aio. Keep calm and bigarren kafea.